Kaixo, Iker. Kaixo. Iker, zurea ez da izango erantzun labur-laburra seguruenik, baina graduko ikasketak bukatu zenituenetik, zertan ibili zara edo zein izan da zure ibilbidea? Vale, igual, hasieran graduko eta masterko ikasketa bukatuaz batera, proiektu enpresarial berri baten sorkuntzan parte hartu naban, eta azkenian, ekintzailetzako proiektu bazan, enpresa berri bat martxan jartziana, eta gero bigarrengo etapa honetan antzerako zerbaitetan nabil. Pandemia garaian egokitu zitzaizun gainera, pandemiako egoera aldakor horri erantzutea, eta ez edozein lekutan, Wolfratexen ari zinelako, enpresaren zuzendari moduan. Unibertsitate garaian uste duzu prestatu zintuztela halako egoera bati aurre egiteko, edo bazen euskan tresnak halako testu inguru baten aurrean jarduteko? Vale, galdera politxa da. Azkenean niri paso gatena, ni masterko ikasketak bukatzenen bilenian, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfratex enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Azkenean, olako bizipen bat izan pandemiako egoera beraia estua zan, baina gure kasuan musukuak ekoizteko enpresa bat jarri ginoan martxan. Horrek esan nahi zaban, lehenengo eta behin, produktua bera homologatu behar zala, izan berri zan, eta aldi berian instalazioak eta biazan prozesu guztiak, ez? Orduan, hori teknikoki, baina aldi berian kudeaketa arluan bebai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan, eretzat azkenean ikustot industria antolakuntza ikasitza eta berrikuntza enpresarialeko mastera inostian, izan zen praktikan jartzia ikasinaban guztia, edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Eta erronka oso politxa izan zen, nik asko ikasinaban, profesionalki hasi nintzen pilo bat, pertsona moduan gaixago, eta erronka politxa izan zen. Zenbat aldiz esan dizute, zuetzara gaztegia horrelako kurrikuluma izateko, zuk ez dituzu gauza gehiegi egin adin hau izateko? Hori oinbe izaten dozte, hori hasi nintzanean, azkenean enpresako gaztienan nintzen, 70 pertsona euki ginu zen lanean, eta esango notzuke 5-6 pertsonak enduta gaztienan nintzana, eta hasierako ekipuan nik eukinaban jentian ere kargu, esperientzia askoz gehiago zozgenak, eta nun beraien gandik nik pila bat ikasi naban. Gazti egisa baina aldi berian gogua jaten falta izan sekula, eta nik uste dut, bakoitzak ekipo on bat inostian, bakoitza beria aportatzen da bela, eta oso emaitza txukuna eta eraginuala bertatik. Tokatu zaizkizun bi esperientziarik handienetan, edo hasi Wolfratexen eta orain lositeken, ze ezaugarri profesional, pertsonal, graduan edo masterrean landutakoak uste duzu izan direla zuretzat beharrezkoak, zer aplikatzen duzu egunero? Nik, gauza bat importantia ikusten dut oso, azkenean, bizino global bat eukitzia proiektuaren gainean. Adibidez, Wolfratexen lositeken, nik egisa da zuzendaritzako postu batian, komeni jatzula jakitea struktura eta jakitea enpresaren beraren egitura, ez? Baina aldi berian, zer egiten dugun, zetarako egiten dugun, proposito hori be oso garbi euki behar dugu. Azkenean, egunerokotasunean mila gauza gertatzen dira, baina zu fokua eduki behar duzu zentrauta edo alegindu behar zara zentratzen. Hori da alde batetik, zure estrategia igual izango litzakela, ez? Negozio estrategia hori garbi eukitzea, eta bigarreni pertsonen kudeaketa. Elkarrekin urrina begiatzen gabeti, eta azkenean taldeak kudeatu behar dugu, pertsonak kudeatu behar dugu, bakoitza mundu bat ga, onerako eta txarrerako, eta alegindu behar gana da bakoitzan onena eteratzen. Proiektuak alik eta erantzun onena lortu alizeteko. 18-17 urteko Ikerrek argi zeukan gerora ikasi duzuna ikasi nahi zuela, edo lehenengo momentutik bazenekien aukera hori egingo zenuela? Egisa da nik lehenengo aukerian nik enaba laptop hau etorrin jaten gainera, eta esan erronka hori etorri jaten, eta hartu inaban, ez? Beti eukidot, lidergo natural hori esango neuke, edo lidergo garatzeko beti, kuadrillan leku askotan nik esango notzuke, guztau izan jatela kudeak eta hori
ikusten naban ere burua hemendik urte batzutara olako postun batian, bai, baina igual ez datorren urtean edo hortik urte betera, hola, izan da pixka prezipitaua, baina, bueno, ni gustora nago eta egunero ondio ikasten eta garatzen nabil, azkenian, hori bizitza holanda. Orduan, industria antolakuntzako ingenieritza ikastearena, ia berez atera zitzaizun. Bai, esango notzuke egon nintzala gainera zalantzan o enpresa munduko ade ikasketa batzukein edo bestela ingenieritzain. Eta ingenieritza kudeaketatik gertuen zegoen ingenieritza pentsatze jaten ez industria antolakuntza zala, hori izan zen erautua bai. Ikasketa garaian, graduan, masterren, ze egiten zitzaizun zailena edo zerk ematen zizun buruko minik handiena? Ez dakit, nik esango notzuk igual asignatura teknikuenak. Ez jatelako gustatzen, baina beti kudeaketa adibidez edo pertsonak edo arlo negozioari izagokizan arlua gehiago gustatzen jatelako, eta hoxe igual izango litzake. Arlo teknikuenak, ingenieritza purua dan tekniko horrek izan zian gauzak, pixkat nagikerixa edo olakoren bageixen sortu zuztenak, ez dakit. Bergararra zara, eta bergararra izan da, joan zinen gradua ikastera Arrasatera, Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Gelditu zitzaizun ikasteko herritik kanpora ez joateren penarik? Nik uste hori Erasmuseko egonaldixakin betena bala, baina bai, azkenean bergan bizitza eta Arrasaten ikasitza, txian jarritxuna bizitzen, eta horrek, beti nik uste lagunekin eta ingurukoekin komentauta kanpoan bizitzian esperientzia hori botanaban faltan. Eta hori izango notzuke horintzan segileko bat Polonian, Erasmus programean bitxartez, eta horrekin nik uste bete nabala ez dakitan gabezia edo atal hori. Ze irakaspen, ekarri zenuen Poloniatik edo zabaldu zizun zerbait oraindik ikusi gabe zen eukana? Esango notzuke bi gauza bat kultura desberdinak, eta esango notzuke gainera Espainia mailan daren kultura desberdinak bai, eta gero Europa mailan, mundu mailako jentia, eta bigarrenik ez dala azkenean gure realidadia bat da, baina mundu mailako realidadia beste bada, ez azkenean internazionalizazio hori eta kulturak azkenean eitzen da bena, hori oso importantia dela, eta geroz eta globalizauago goiazen mundu honetan, kanpoko esperientzia oso importantia petatzen jat. Gaur egun gure enpresan bai kanpoko jendeakin lan egiten dugu, Ego Ameriketan eta Latinoameriketan proiektuak dauzkagu, Europa mailan badaukagu besteren bat, ordan garo, hizkuntza, komunikazioa, kultura hori jakitia oso importantia da. Eta gero, sobre todo, etxetik kanpo bizitzia bai, eta pertsona moduan garatzia, harremanak, relazioa gentiakin. Pertsona moduan zu definitzeko askotan erabiliko dute ekintzaile hitza edo askotan lotuko zaituzte horrekin. Ikerrentzat, zuretzat zer da ekintzaile izatea? Ekintzaile izatea da, nire ustez, proiektu bat edo ekintza, izena dino, baina zerbait zeure kontura edo zerotik hastia, zerbait berrixa eitzen hastia. Ekintzailetza izaleik enpresa baten barruan departamentu berri bat, produktu berri bat, ekintzailetzan bota asko dare, baina nik uste azkenian dela oraindik ez dan existitzen produktu soluzioaren bat, edo modelo negozio bat, edo zerbait martxan jartzia, azkenian, eta batez bere rekursuak topauaz, bere kanalak topauaz, estrategia hori definiduaz, hori izango notzuke dala ekintzailetza. Jarri zaitez ingenieritza bat ikasten hasi berri den ikasle baten lekuan. Pentsa dezagun eta imaginatu zure ibilbideari jarraituta, gradua egingo duela 4 urtean eta master bat egiten duela beste urtebetean. Ikasle horrek ikasketa bukatzen dituenerako, 5 urte barrurako, ze erronka aurre ikusten dizkiozu, ze erronka berriri erantzuteko gai izan beharko da hemendik 5 urte barrurako? Alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo
edo lortzen dugu izatea teknikua gure arluan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Negozio bat ez da aurrera urtengo, bi pertsona elkarrekin ados ez baldin badia gartzen, proiektu batek ez da edukiko etorkizuna, proiektuko talde hori ez baldin badago involukrota, eta proiektu talde horretan eren arteko komunikazio ez baldin badaona, orduan pertsonarekiko afekzio tratu horretan nik uste dut erronka importante badagola, eta gainera oso zaila pentsatzen jadala kudeatzia, porque azkenean kudeaketzia, edo hobetu beti elike, baina da gauza gainera gaitasun bat, pertsonok modu batian obestian bere barnean daukoguna, ez? Hori garatu inbida, hori kanpora atera bezala, eta hori da erronkak, nik arlo sozialian ikusten dut erronka. Eta gero, azkenean mundu mailan geroz eta elkar harreman, elkar hartu gehiago dauzkagunez, kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriak ekarriko dauzkun traduzio simultaneak eta olako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Hori ikasle horiek hemendik 5 urte barrura erantzun beharko diotena, zuk 5 urte barru non ikusten duzu zure burua? Oino esango notzuke, gaur martxan daukagun proiektua honi, beste dimensio batian, eta portatzen. Azkenean gure momentu honetan martxan daukagun Lositek proiektuan, behar berriza dauzkagu, etengabeko hazkunde batian gabiz, eta ni 5 urtera ikusten dut nire ekipo handi hau batekin, eta azkenean gure kasuan ospitalen munduan soluzio berritzaileak eskaintzen. Iker, bukatzeko, burua eramango bazenu ikasketak aukeratu zenituen garai horretara. Berriro itzuliko zinateke industria antolakuntzako graduan izena ematera, edo aldatuko zenuke zerbait? Ni dudabarik. Nik emongo naban izena berriro gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena bai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Ni azkenean lehenengo maieran hasi nintzen, oso goiz, hori igual ezoikua da, baina oso goiz, eta egisa den musostan aukeria, ez bakarrik klasean ikusitxako aplikatzeko, baizik eta enpresa errealidadian, niri beti egisa da enpresa errealidadiak asko engantxau izan nabala, eta guztu izan gatela, da nik oso garbi naukan nun guztoko gaten lan nahitzea, ez? Baina kontaktu hori ukitzea oso goiz, azkenean zuri emuten dutzu zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustu oso aberasgarri dala. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeaketa, azkenean sakrifizio estra bada, baina nik uste bere onura positibo asko dauzkala. Eskatu behar genizun gomendio bat, graduko ikasle berrientzat, baina uste dut horrekin gelditu gaitezkeela. Eskerrik asko, Iker. Ez da zeuei.